Garraio publikoaren sistema on bat izatea, funtsezkoa da Donostiako auzoen, inguruko herrien eta lurralde osoaren arteko konexioa eta mugikortasuna hobetzeko. Eta hori dortzeko aukera ezin hobea dugu Donostian. Hiria zeharkatzen duten bi trenbideak konektatuz. Hau da, Renfe eta Topoa. Eta lotune hori hemen dago. Amara auzoaren eta Loiodako herriberen arteko elkargunean. Aldageltoki hori alde batetik, Donostialdean eta lurralde osoan konexio hobetzeko funtsezko pieza izango da. Eta bestetik, garraio publikoaren sistema sendotuko du. Maiztasun handiagoak eta ibilbide gehiago izango ditu. Erabilgarriagoa eta eraginkorragoa izango da. Baina ez da mugikortasun kontua bakarrik. Amara eta Herribera artean dagoen lubakia desagertuko da. Eta horren ondorioz, beste berdegune bat sortuko da. Amaiur parkea eta Oroimenaren parkea konektatuko dituen hiri espazio berri bat. Donostiar asko kartzen dute, goizero-goizero, Renfeko naiz Euskotreneko trena ikastetxera, unibertsitatera edo danera joateko, edo senitartekoren bat zaintzera joateko. Horregaitik, ezinbestekoa da Renfeko trenen maiztasuna areagotzea, eta Gipuzkoan hain garrantzitsuak diren bi garraio bideen lineak konektatzea. Proiektu honen bidez, hori dortuko dugu. Aldageltokiaren bitartez, lotura horren bitartez, trenbideak ez ezik gu geu ere konektatuko gera. Elkartuago egungo gera. Bai hiri garen aldetik, baita gizarte garen aldetik ere.